Euskaltzaleen topaguneak batzar nagusia antolatu du berriki Hendaian eta elkarte berriak batu ditu tartean, Amikuzeko Zabalik elkartea, Baionako Biltxoko, Miarritzeko Mintzalasai, Izturitzeko Artetxea eta Larresoroko Hotelore elkartea. Arratsaldeon ikusentzuleok, hauxe gure gaurko gai nagusia iparraldearen orenean, astera goaz. Euskaltzaren topaguneak bere batzar nagusia antolatu du Hendaian eta guztira 60 lagunetik gora bildu dira bertan. 7 euskara elkarte berri batu dira topagunera eta horien artean 5 iparraldekoak dira. Euskaltzalen topagunea sortu zen momentutik ere harreman iraunkorrak izan ditugu iparraldeko hainbat erakunde eta personekin. Baina, esango genuke erakundetze urrats hori eman gabe zegoen hainbat arrazoirengatik. Eta iruditu zaigu oso egokia zela, behin urrats hori ematera egindua zenean, urrats hori bertatik bertara ematea, alegia iparraldean bertan ematea. Hain zuzen, Amikuzeko Zabalik elkartea, Baionako Biltxoko, Miarritzeko Mintzalasai, Izturitzeko Artetxea eta Larresoroko Hotelore elkarteek topagunearekin bat egin dute. Iruditzen zaigu oso importantea dela harremana iparraldeko beste leku batzuekin, helburu berdinak ditugu eta denodakigunez bezala gehiago izatea horrek indarra ematen digu eta noski ere nahi dugu hegoaldeko elkarteekin bat egin eta denon artean gauzak aurrera atera. Besenditzen gira hortako parte, eta bestaldetik batuz, bentoaz indar gehiago izanen dugula guk ere. Hala hori da peskat gure parioa, baitugu erronka batzu gure aintzinean, adibidez aixialdi, askora utzesko aixialdi zentro bat nahi ginuke sortu, hori da gure gaurko erronka, belaunaldi gazter buruz, eta badakigu hemen topagunean hortan badela esperientzia eta indarra, eta xurgatzera ginen gira agian pixka bat, eta menturaz gure esperientzia ekartzerat, bontipia izanik ere. Deia iparraldekoekin elgar ezagutzea. Ez da guti, ez baigira betik urutzatzen ere ez, pixkat ezagutzen, mana ez beti. Hori jadanik bada, baina ez egia da, urutzatzea, elgarrekin topatzea, mintzatzea, egualdeko beste elkarte batzuekin, badira elkarte handiak, elkarte tipiak, denek ditugu gure ahangurak eta egoerak, eta bizikintesgarri da jendearekin mintzatzea, simpleki. Euskaltzaren topaguneak 25 urte bete ditu aurten eta berri oso garrantzitsutzat eta pozgarritzat jo dute urteurren honetan Euskal Herriko lurralde guztietan presentzia lortu izana. Topagunetik ere eskaintzen duguna da, harremantze hori eta saretze hori bideratzeko azpiegiturak eta koordinaziorako moduak. Eta ikusten dugu, Euskaraldiarekin ikusi dugun bezala, denok batera hainbat ekintza komunean egin ezkero, ekintza horien irismena eta ekintza horien eragina askoz ere handiagoa dela. Eta orduan, guretzat ere bestalde oso garrantzitsua da, eta hori adierazi dugu, hegoaldeko elkarteentzat premiazkoa da eta ezinbestekoa da iparraldeko elkarteak ere gurekin egotea. Eta aurrera eramaten ari garen euskararen biziberritze prozesuak Euskal Herri osoko ikuspegi hori barnean biltzea. Euskaltzalen topagunearen helburua Euskal Herrian euskara zeroso eta modu ohikoan bizi ahal izatea da. Aurten eginen den Euskaraldi abiapuntua hartuz topaguneak sortuko den energia soziala egonkortu nahiko luke. Terutze zegu, 2022an berriro ere energia sozial hori aktibatu behar dugula, korrikarekin hasi eta gaude aktibatzen, eta gero egonkortu egin behar dela. Hori izango litzateke gure asmoa, eta ez bakarrik iparraldean Euskal Herri osoan baizik. Azken 10 urteetan Euskaltzaren topaguneak eta Euskara elkarteek egindako ibilbidea aztertzeko eta etorkizuneko erronkei begira jartzeko 2023ko udazkenean mugimenduaren 3. kongresua egitea erabaki dute. Kantuz aizatzien Matxin, Salvador eta denak, eta bat-batean hartzagute kantatzeko. Joan ginen, gitarra hartuik eta kantuz hasi ginen. Batzien batzuk itzien ados, bate ados, eta beste batzuk biziki alde zienak. Ugutz Robles Arangiz zendu da. Beskoitzen sortua 1929an, Manu Robles Arangiz, zela sindikatuaren sortzaileetako baten semea, 11 haurren familiako 9. gazteena ez ditxu kantaria.
Dantzan hasi zen musikan gero, euskal kantagintzaren aitzindari, Michel Labegeri baino lehen kantuan hasi zen Soroak laukoa sortuz. Antzerkigintzan ere ibili zen gau beiletan eta bertxotan Txomin Ezpondarekin besteak beste. Humoregilea, kalakariona, euskaltzalea, oso maitatua zen lapurtarra. Bere iloba, nahi abeslariak eman du heriotzaren berri sare sozialen bidez. Doakie hemendik besarkada bat Robles Arangiz familiari. Eta irudi hauekin amaituko dugu gaurko emankizuna ikusentzuleok bihar arte.